Xoxua galdu du lepoa, burua begia lepoa, xoxua gaixoa. Nola kanta, nola xirula, nola kanta xoxua. Xoxua galdu du mokoa, burua begia lepoa, mokoa xoxua gaixoa. Nola kanta, nola xirula, nola kanta xoxua. Xoxua galdu du egala, burua begia lepoa, mokoa egala xoxua gaixoa. Nola kanta, nola xirula, nola kanta xoxua. Xoxua galdu du buztana, burua begia lepoa, mokoa egala buztana xoxua gaixoa. Nola kanta, nola xirula, nola kanta xoxua. Xoxua galdu du bihotza, burua begia lepoa, mokoa egala buztana bihotza xoxua gaixoa. Nola kanta, nola xirula, nola kanta xoxua. Zuretzat Txema Pamundi zukurratu baitzenuen bidea, eta zuretzat Pepinoain emandako fruituagatik, itxirentzat, eta azkaratetarrentzat, Maritxul eta Mendia familia arategiarentzat. Zuretzat el bizkotxo ukitzen duzuna bizkotx bihurtzen duzulako. Ekintzaileentzat, inkonformistentzat, ausartentzat. Superdenda guztientzat superbotereak ditu Euskaltelek. Ikusi hemen euskaltel.eus superdendak. Arratsaldeon guztioi, aurrekontu edakor baten bidez gastu publikoa handituko du Eusko Jaurlaritzak, beharrezkoa ikusten duelako gizarte bidezkoagoa eta solidarioagoa egiteko eta sare ekonomikoa modernizatzeko. Sektore publikoak epe luzerako inbertsioaren eta hazkundearen motor izaten jarraituko du. Euskadi ekologikoagoa, digitaloagoa eta pertsonengan murgildua eraikitzeko, genero ikuspegiaren zeharkako ardatzarekin. 2023ko aurrekontuen helburua ekonomia berreskuratzea da. Eusko Jaurlaritzak aurrekontu sendo eta sendoak diseinatuko ditu ekonomia eta ongizatea bultzatzeko erantzukizunekin eta zorroztasunekin abiatuta. Horrez gain, lakuak 10,5 milioi euroko laguntza emango die itunpeko gaztetzeei. Bi helburu nagusi izango ditu.
Irakasleen enpleguari eustean, ikasgelak ixteagatik lanpostua galtzeko arriskuan dauden irakasleak beste nonbait kokatuz eta errelebo kontratuak sustatzea. Irakasle zaharrak erretiratzea eta irakasle gaztei lanbidean hasteko bidea erraztuz. Eusko Jaurlaritzako Hezkuntza Sailburu Jokin Bildarratzek eman du deialdiaren berri Gobernu Kontseiluaren osteko agerraldian. Itunpeko ikastetxeei zuzenduriko beste deialdi bat ere onartu dugu gaurko bileran. Agindu horren bidez, itunpeko ikastetxeei laguntzak emateko deialdi egiten da, enplegua mantentzeko eta irakasle plantillak gaztetzeko akordioaren esparruan, datozen urteetarako aurreikusten den demografia beherakadaren aurrean. Deialdi honek 10.553.774 euroko diru laguntza kopurua du. Hezkuntzaz gabiltzala, baina Ipar Euskal Herrian Irizarriko eskola publikoa okupatu dute dozenaka lagunek. Aldarrikapen zehatza dute gurasoak. Izan ere, irailetik aurrera bigarren zikloko lehen 3 urteetan 4 egunetik 3 euskaraz egitea eskatzen dute. Eta horrez gain, lehen urteko lehen 3 hilabeteak osoki euskaraz izatea aldarrikatzen dute. Ikuskaritzari proiektua aurkeztu diote, baina oraingoz ez dute erantzunik jaso. Horregatik erabaki dute ikastola okupatzea. 4 urte eta geroago eta pandemiak eragindako 2 urteko etenaren ondoren, makina erramintaren 2 urtekoak industria ustaren alerik onenak bildu ditu BEK erakusketa azokan, ez dira nago. Horrez gain, abian da makina erremintaren nazioarteko 2 urteko azoka BEKen gaurtik hasita ostiralera bitartean 28 herrialdetako 1.456 enpresa izango dira beren produktuak eta berritasunak erakusten. Ekonomia gaiekin jarraiki, Mercedes-Benzek Gasteizen duen lantegian ekainaren 30 arte indarrean dagoen aldi baterako enplegu erregulazioko espedientaren epaiketa izan da goiz honetan. Sindikatuek salaketa jarri eta gero. Bada, gaur egindako agerraldian, ELA, LAB eta SK sindikatuek Mercedeseko zuzendaritzari leporatu diote, sindikatuei zantaia egitea enpresak proposatutako lan hitzarmena sinatzeko. Eta salatu dute multinazionala instituzioak presionatzen ari dela hori gerta dadin. Egoera horrela mobilizazioak iragarri dituzte behar ginen ordezkariek, ez dela nago Gasteiz. Lantegi Gasteiztarraren zuzendaritza eta batzordeak atzo bildu ziren hitzarmenaren negoziazioaren ingurukoak zehazteko, baina aurrerapenik ez da eman eta gaurko beste bilera bat espero da. Zentzu horretan enpresak langileei malgutasun handiagoa eskatzen diete 1.200 milioi euroko inbertsio handiarekin aurrera egiten jarraitzeko. UGTren arabera enpresak ez ditu langileen aldarrikapenak asetzen eta kontzentrazioa deitu dute asteazkenerako ordu batetik 3 lantegiaren sarreretan. Bestalde, ELA, LAB eta SK sindikatuek langile guztiei zuzendutako batzarra deitu dute. Oso argi daukagu, egin duen azkenengo eskaintza eskasa dela, hori ez dugula sinatuko, eta espero dugu inor ez sinatzea, eta LAB, ELA eta SK biharko deitu dugu asanblada bat, orokorra ez dena izango, beste sindikatu guztiek ez dutelako asanblada orokor bat egin nahi, ez dakigu haien postura duten azaldu nahi edo beldurragatik den, eta biharko ditu dugu asanblada orokor bat, bertan mobilizazio batzuk iragarriko ditugu, edo behintzate asanbladak onartzea zer egin behar dugun hemendik aurrera, ezin dugulako onartu enpresak negoziazioan egiten ari dena. Gobernu Kontseiluaren osteko agerraldian gainera, Bingen Zupiria, Jaurlaritzako bozeramaileak adierazi duenez, Mercedes fabrikaren funtzionamendua ezinbestekoa da Araba, Bizkai eta Gipuzkoarentzat. Mercedesen funtzionamenduak eta Mercedes enpresak Gasteizerako dituen asmo horiek oso garrantzitsuak dira, bai Gasteizerako, bai Arabarako eta bai gure erkidego osoarentzat. Garrantzitsuak dira, batetik, aberastasuna eta enplegua sortzen dutelako. Eta garrantzitsuak dira, ondasunak sortzeaz gainera,
gure industria sareari tira egiten diotelako. Estatuan egiten diran automobilgintzako komponentere gehienak gure artean egiten dira, eta Mercedes da hoien bezerorik garrantzitsuenetako bat. Beraz, Mercedesen gaur egungo jarduera eta etorkizunean eukilezaken jarduera hori bermatzea, nahita nahiezkoa da gasteiztarren, arabarren eta euskaldunon ongizatea bermatzea. Cesar Jimeno, Gipuzkoako hondakinen kontsortzioko zuzendaria inputatu du Donostiako 5. instrukzio epaitegiak Zubietako erraustegian izan zen amoniako isurketaren auzian. Bada guraso zoek jakinarazi duenez Donostiako Zubieta erraustegiaren ondoko errekastoan gertatu den isurketa zerk eragin duen zehazteko agindu du epaitegiak eta beste 3 lagun inputatu ditu. Guardia Zibilaren orain arteko ikerketak zehaztu du Arrainetan kloroalkanoen kantitate handiak aurkitu zituztela eta horiek oso osagai toxikoak direla. Besteak beste minbizia sor dezakete. Sustantzia hori gainera 2004tik debekatuta dago Europako Batasunean. Guraso osozen iritziz, toxiko horiek erabili diren tokia errauste planta balitz, epaitegiak zentro horren jarduera geldiaraztea agintzeko aukera izango luke. Zoritzarrez munduko leku batar bat ere ez da plastikoen kutsaduratik at gelditzen. Ozeanoetan hondakin uharteak daude eta itsasoen lekurik sakonenetan ere plastiko arrastoak aurkitu dituzte. Lorea Flores, Greenpeace Euskadiko koordinatzailea. Dimensioa ikaragarria, ez? Bai elur freskoa, baina lehenago ere Greenpeacek ere 2018an egin zuen ikerketa batean ikusi zuenan elurretan zein Antartika inguruko uretan haitz ohikoak zirela olako osagaiak, ez? Eta hori Antartika bezalako, ez? Lurralde urrun batean pristinoa konsideratzen zen orain arte, hor ere ikusten dugu nola gizakiaren aktibitatea den inpaktuak ere iristen dira. Bestelakoan preso bat hilik topatu dute bere ziegan Basauriko espetxean. Eusko Jaurlaritzako bozeramaile Bingen Zupiriak eman du gertatukoaren berri Gobernu Kontseilaren osteko agerraldian. Aita Mari erreskate ontziak 11 pertsona atera ditu ondorartzear zegoen txalupa batetik gaur goizaldean Mediterraneo itsasoan. Goizeko 5etan jaso dute abizua eta 6etan topatu dituzte EITBek jakinarazi duenez. Onik topatu dituzte ontzian zeuden migratzaileak. Ekainaren 6an abiatu zen Aita Mari Balearretatik Mediterraneo itsasora. Eguraldi onarekin batera ugaritu egiten baitira Afrikatik irten ohi diren ontziak. Sarri jendez gainezka eta baldintza kaskarreta. Nazioartean ere Eskoziako lehen ministroak independentziaren eztabaida agenda politikoaren erdigunera ekarri nahi du berriz ere. COVID-19 pandemiaren unerik gogorrenak gaindituta, Erresuma Batutik ateratzearen eta horri buruzko erreferendumaren aldeko kanpaina abiatu nahi du. Independentziaz hitz egiteko garaia dela adierazi du agintariak. Eskoziako lehen ministroa herritarrak konbentzitu eta balizko bigarren galdeketa irabazteko tematuta dago. Izan ere, uste du Eskozia 2014an baino askoz ere prestatuago dagoela independentziarako. Kultura alorrean Arabako bertsolari txapelketak irabazlea du dagoeneko. Estila nao. Dagoeneko jakina da Perua Barrategi izan dela Arabako bertsolari txapelketaren txapelduna, Manes Agirrerekin buruz-burukoan ibili ostean. Serapio López Ortueta bertsolariak entregatu dio txapela eta merezi duen moduan Araba zaintzeko aldarria egin zuen azken agurran. Bertsolari gazte eta veteranoen arteko ikuskizuna izan zen larunbatekoa eta irrikideak izan ziren nagusi, izan ere 6 bertsolarietatik 4 Aramaiokoak izan dira. Arabako bertsozale elkarteak ere balorazioa egin du, balorazio positiboa egin du txapelketaren inguruan. Bueno, balorazio oso positiboa, ez?
jende mordoska bat bildu genuen Biltzar Jauregian ekainaren 11 izateko, bai, eta 1000 plan egoteko eta hondartza, mendia eta denerako planak izateko, oso pozik alde horretatik, eta bertxokaletate eta eman zen lehiaz ere oso pozik, eta, dena ondo joantzita egun. Ekainaren 11an ere batukaden topaleku bilakatu da Lazkao. Euskal Herriko herrialde katalaneko eta Espainiako 15 taldek girotu dute herria batukadaz doinuak astinduz. Igandean ekainak 19 Araba euskaraz ospatuko da eta bertan izango da 11 telebista. Gaueko 10etan gainera egunak eman dituen irudi obrenekin eta askotariko elkarrizketekin saio oso berezia prestatuko dute Gasteizko lankidek. Bada Arabako ikastolen jaiak badu kanta eta horrekin utziko zaituztegu. Besterik ez guraldetik eta gogoratu une oro aurkituko gaituzuela zuzenean ala nahieran 11.eus atarian. Ondo izan!